Egun zara martxan handerea, hona hemen Arabiako kuskusi goxoen. Zelaietan hasitako zerearik onena zuretzat dirjoan besterik ez. Ondo da, kilo bat bakoitzeko. Salam aleikum. Aleikum salam. Hemen barazki freskoak arabiar labelarekin, noski. Jale, kilo bat bakoitzeko, Salam aleikum.
Bat, bi eta hiru, egan egin. Bat, bi eta hiru, egan egin. Alibaba.